Egunon, Pelotizar, zer moduz? Arki. Bueno, uste duzu, Kataluniaz ezin bestean izen beharra daukagula, ez da? Bai, gaurko hori tokatzen da. Naiz eta makina bat galdera baneukan zuretzako beste arlo batzutatik, eta, bueno, behar bada beste arlo batzuk azkar bat hementzat jorratu nahi dituzke, eta gero Katalunian sartuko gara, gure solaskidekin batera nola ez, Hasteko eta behin, larunbateko manifestazioak Bilbon eta Baionan, ezakit, arrakastatsu esango nuke, jendetza aldetik behintzat, eta gainera, datu kontrastatuaren arabera, jendetza ugaria, 70.000 persona ez da nahikoa Bilbon esaterako, 10.000 inguru Baionan. Ez dakit, manifestazioa bai, eta orain zer? Nik uste zalantzari gabe egoera politikoak asko baldintzatzen du ze egin daiteken, ezta? Baina bai da, nik uste eta esanguratsua da, Euskal Gizartearen gehiengo batek, eta urtero, Bilboko kaleak betetzen dituna, oraingoan Baionak ere bete dituna, aldarrikatzen duela presoak, eta presoen inguruak ere bere eskubideak badituztela, eta zentzu horretan giza eskubidei soilei behiratuta, horiei erantzun bat eman behar zaiela. Hori hor dago, urtero. Beraz, borondate politikoaren arabera eskari hori ez da apalduko, nik uste gero eta gehiago izango dela, eta ez da soilik manifestazioa da joaztenak, baizik eta kalean somatzen den gauza bat, gehiengoaren zabal batek ikusten duela, presoen eskubideak ere bermatu behar diala, eta tokatzen zaigu, lehenik eta behin kalean egiten dianekin, jendeak egiten duen esfortzuarekin eta eragile politiko egin behar dugun lanarekin ere, hori errealitate bihurtu dadin ahalik eta ez da esfortzu handienekin. Manifestazio buruan beste Gema Zabaleta, sozialista, eta Rosa Rodero, Joseba Bekotxaren alarguna ez zuden, eta sensazioa daukat egin justu Espainia mailan albiste honi buruzko aipamenak egin direnean, justu hori ere azimarratu dela, baina hala ere, ezakit, errezelo gehiago ez aldago gainditu beharrekorik edo, hain justu honelako jende gehiago manifestazio horretan partaide izateko edo manifestazio horren buruan agertzeko? Hombre, zalantzarik gabe, nik uste dut, ematen ari dian pausoak barneatze dutela, edo bermatze dutela da, hau ez dela soilik batzuen arazoa, hau gizartearen arazo bezala ikusi behar da, eta, Gema Zabaleta bezalako pertsona bat, ero Rosa Rodero bezalako pertsona bat, hausartzen dianean, lerroan, manifestazioan lehendabiziko lerroan egotera, hori adierazten du, ezta? Eta gainera nik uste irakurketa hori behar dugula. Ez da batzuen arazoa eta beste batzuk bestaldea behirtuta konpondu daitekena, baizik eta giza eskubideen arazoa den egian, hemen ere giza eskubideak barneatzen dira, nik uste denon arazoa dela, eta, esan dezagun, ez da, beste ikuspuntu, ero modu ez orain arte normal batean ikusita, ero irakurketa hori egina pertsona horiek ez dianak egon, hori oraino horra gertzea, nahi du esan, planteamentu egite dutela baita bizikidetza, Euskal Herriak behar duen, etorkizunan behar duen bizikidetzarako ere, gutxieneko demokratiko batzuk behar diala. Niretzako positiboa da, eta hor segitu behar dugu lan egiten, beste hori pertsona batzuk egon daitezen. Agian, egon litezkenak, baina ez dutena nahi lehenengoko lerroan egotea, baina nietzat, Gema bezala, ero Rosa bezalako pertsonak horre egotea, nik uste beste irudi zabalago bat, eta nik uste gizartean sarrera gehiago izan dezakena ematen ere laguntzen du. Ez dakit tsunami baten aurrean ote gauden, edo zer gertatzen ari den, Espainiako estatuan gertatzen ari diren guztiak, Katalunian gertatzen ari dena, eta Euskal Herrian izan dezaken eragina. Eragin horietako bat, agian, beste azken hauteskundeetan Euskal Herria Bilduk lortu den ordezkaritza Espainiako Kongresuan. 2 diputatu, galera nabarmena, eta hor autokritika moduak ere hasiak dauzkatzu dagoeneko. Ez dakit, erabakitzeko eskubidearen bandera Podemosek lapurtu dizue? Ez dut uste. Nik uste, azkenean, guk irakurketatik genuen eta egunera egiten dugu,
Madriletik altak eta etortzeko aukera oso eskasa diela. Lehenik eta behin, egia da, nik ezin dezakegu ukatu Podemosek boto asko jaso dituela, baina konturatzen bagara nun jaso dituen ere horrek ere esan nahi bat ere badauka. Eta Espainiako ze gunetan gutxiago jaso dituen ere horrek bere esan nahi badauka ikusteko Espainia baitan eman daiteken bilakaera nolakoa izan daiteken. Eta guk uste dugu, Espainiak pauso nabarmenak eman behar dituela gutxieneko demokrazian oinarritutako eskubide bat bermatzeko eta errespetatzeko. Aldiz, uste dugu, Katalunian orain ikusten ari gean, Euskal Herrian egin beharreko bide horrek bizkortasun gehiago emango diogula, eta hori da guk bota genuen mezua, baina ez dago eskutatzerik, Euskal Gizartearen zati handi batek uste izan zuela abenduako gehian, erabakitzeko eskubidera aldarrikatzen zuena, autodeterminazio eskubidera aldarrikatzen zuen estatuko alderdi batek ere merezi zuela bere babesa, gutxienez egun konkretu horretan, eta zentzu horretan babesa jaso zuen. Guk ez genuen irakurketa hori egiten, eta zentzu horretan, modu baten ez genuen konektatu, borondate hori izan zezaken jende kopuru handi batekin. Hori horrela da. Ikusten ari gara nola Pablo Iglesiasek eta Podemosek referendum bat eskatzen ari dian Bartzelonarako, eta zentzu horretan horrek pertsona askokin konektatzen du. Hori errealitate bihurtuko dan zailtasun gehiago ikusten dugu, ikusten ditugun erantzunaretik PP eta PSOEren aldetik, baina aldarri hor dago. Hala ere, Kataluniako eskenategiak ere guztien digun bezala, bertan, herrian, bertan, nazioan, bertan egineko aurrera pausoak bizkortasun gehiago eman dezakete Madriletik etorri daitezkena baino. Dagoeneko egunak igaro dira, asteak ere bai, hauteskundeak egin zirenetik, autokritika bide hori dudik ez daukate barruan sakon egiten ari zaretela. Ez dugu konektatu, hori askotan entzun izan dut, zuen aldetik, ez dugu behar bezala konektatu hauteskunde horietan, behintzat, orduan, badago nondik heldu, zein da heldu beharrekoa, edo zer da asmatu beharrekoa behar bezala konektatzeko? Zalantzari gabe, nik uste dut eskenategiaren aldaketaren ezaugarrietako bat, da, askotan hitz egiten da, alderdi politikoetatik gainera, eta nik uste dut irakorketa politiko egiten diren ez da, batzuen botoak eta besteen botoak. Nietzak hori oso etzai gustatzen horrela baliatzen, baina erabiltzen da, ez da? Botoak honek galdu ditu, hartu ditu, botoak batzuena eta bestenak izango balira bezala botoak bakoitza berea dauka, eta argi dagoena da, orain konzeptu berri batera da, boto likiduarena, ez da, alde batetik bestean mugitzen darena, eta jendeak emaitzaren baitan ematen du bere babesa, ez horren beste leialtasun politikoen baitan. Tresna politiko bat gara, edozein eragile politiko tresna bat da, eta horren baitan ez da, abiliz izan behar du, gaitasuna izan behar du, ez da tresna edozein momentutan une oro bere balioa maigainean jartzeko leialtasunetatik haratago. Eta argi dagoena da, eta azken ikerketak horrela adierazte dute da, gizartean esate handi batek, unean tresna horrek emango dion praktikotasunari, edo tresna horrek eragingo dion emaitzen arabera ematen dio babesa. Beraz, hor dago nik uste erronka, SH Bildurena, baizik eta ororena, eta hauteskunde bakoitzak dituen ezaugarrien arabera, errestasunen zailtasun gehiago izango ditu, baliotasun hori maigainean jartzeko. Uste duzu beraz, nolabait botu konjunktural bat izan dela iragan hauteskundetakoa, eta hurrengo hauteskundetan, esaterako legebiltzarrerako hauteskundetan gauzak beste modetera plantatuko direla, herritarren aldetik? Irakurketa hori da, baina horrek ez du esan nahi, ez duguna egin beharreko lana egin beharko, baina beti ere referentziala izan gabe, baina balio diguna ikusteri besterik ez dago ze puntu arte nola aldatu izan dian Katalunian emaitzak irailean edo abenduan hauteskundeak egina. Osea, mapa goitibera aldatu da, eta 3 hilabetetan gizarteak ez du horrelako bueltarik ematen, baizik eta hauteskundeen arabera ikuspuntu eta inkluso babesak ere desberdinak izaten dira. Arnaldo Otegik
ezagite, Euskal Herria Bilduren buruzagitza hortan aritzeko ezagite aldekotasuna, o jarrera agertu du, ezagite horretik hori, zenbateria posible izango da, barajatzen duzu, posibilitate erreal bezala? Bueno, nik dakiana da, ezta, beste eragile politiko guztiek eta egunkari guztiei jada hori egintzat jotzen dutela. Horrexaria dut izan. Nik esan guztiut, EH Bilduk urreko hauteskundeetarako prozesua osoaren baitan hautagaitza eta hautagai burua zein izango den erabakiko duela, baina ez dagoela erabakita, ez dago ezer itxita. Ez alde batera eta ez bestera. Baina emategu, beste etxe batzuetan ja emantzat jotzen dutela, eta ez beste batzuetan, egunkari batzuetan baita. Bueno, Kataluniari buruz, ezakit, behintzat Carles Puigdemont, presidente berria, nola ikusten duzu prozesua, eta bereziki Atzo Rajoyk azkar batera egindako agertzapen horren argitan. Nik uste horrentxe bota dituzue titularrak, lerroburuak, nik Kataluniakoari eta azkeneko 3 hilabetetan gertatutakoa ahaztu gabe, nik uste akordioa esku zabaltasunak posibilitatu duela. Esku zabaltasunak. Batzuk egiten irakurketa, batek galdu duela, beste galdu duela, irakurketa anitzak egin daitezke, eta sare sozialetan sartzen zenean hor ikusterik ez dago, ze irakurketa desberdinak egiten dian, baina esku zabaltasunaren ondorioz eman da akordioa. Eta nik uste, gainera, Kataluniako prozesuaren ezaugarri nagusiena hori izan da. Imaginazioa, baina imaginazioa eskuzabaltasuna eta erantzukizunaren hor badago. Inork ez du esan sekula horrelako prozesu bat arrasi izango denik, iraganean arazoak izan dira, hau azken arazo hau ematen zuen gaindiezina izango zela, baina gainditu da eskuzabaltasunaren ondorioz, nire ustez, eta beste aro bat irekitzen du. Aro bat, nun urduritasun asko sortzen ditu, Rajoyk atzo eginiko adierazpenak horren ondorio, baina urduritasuna sortzen ditu alde baten, eta beste alde baten ilusio asko sortzen du, eta konpromisoa ere berresten du. Beraz, herri batek bere etorkizuna erabakitzeko aukera izatea beti da positiboa. Bueno, minuto besterik ez, 10 denbora azkarra egiten olako. Beraz, ezakit, galdera azkarrak eta zorrotzak egiteko modua maldin bazadete, edo... A ber, nik usten dut peio, gauzak aldera utziaz, Espainiako gobernuak ez ustea erabakitzeko eskubidea, ez da posible, tal. Zugu usten duzu ikustiaz, irailean 27ko erantzuna, hau da, abertzale eta nazionalistak, hau da, ez erabaztea, gehiengoa ez lortzea bototan, 50 baino gehiago, 98an geratugaz. 48, bai. 48. Zuk usten duzu, aitzaki kenduaz, behar bezala jokatzen ari da, ikusiaz erantzuna, momentu, porque gure izan zen erantzun bat, prebizitak izan zen, nahez da, izan zen batzuk erabatea, baina gero eman zutena elementoa izan ziren horrela. Zergetikan, Konvergentzia Unión eta Pujol PSI ikusiaz, herrian erantzuna, bototan erantzuna izan zen, zergetikan, zugusten zuen hori demokratikoa dela gaur momentu honetan esatea guk, engo dugu deskonexioa, horren, hori nola galdera ina. Bai, galdera ina. Nik lehenik eta baina ez da, zalantzarik gabe, irailean 27an izan ziren hauteskundeak izan zuten paper plebizitario bat. Eta horretar jozu, baina etzen plebizitoa izan. Hauteskundeak izan ziren hautagaiekin. Eta nik argi daukat, Junpelsiko hautagaitzan zedun aurpege batzuk, jada automatikoki ez da, agian pertsona batzuen botoa ez jasotzea sekarrela, eta kupek hortik jaso zuen. Baina bertan izan itzenean, ni irailean 27an bertan izan itzelako ere, bertako jende desberdinekin hitz egin da, bai esate ziaten, honek beste posutxo bat ematen du, agian, ez da, orain, ez Kuperi eta Junpelseri boskatu ez dioten pertsona askok emango lukete, referenduna izan baletz emango lukete babesa. Hala ere hori soilik modu batean ikusi daitek, eta eginik hori. Eta atzoko prozesua, atzoko aukeraketarekin planteatzen zen preindependentziaren etapa azten zela, baina preindependentziaren etapa da estatuko egiturak sortzearena, eta martxan jarriko dira beti ere referenduna egiten denean,
referendum bat egingo da. Referendum egiten denean, orduan jarriko da, egingo da, zatiketa edo deskonexioa nahi dana, baina horretarako 18 hilabete behar dituzte hori dena prestatzeko. Ez da egingo inongo pausorik, Kataluniako gehiengoak ez badu onartzen. Nik beste gaian presoen gaiari buruz ondo esan duzu euskal gizartearen arazoa dela presoen eskubideak eta presoak etxeratzea. Ze hildo azpimarratu edo indartu beharko genuke benetan euskal gizartearen arazo hori egunero gaineratu dadin edo azalaratu dadin. Nik uste dut, larun bateko manifestazioak aldarrikatu zuen hildo nagusia, giza eskubideena, da, euskal gizartearen gehiengo batek barnatuta dukena. Pertsona orok, ditu gutxieneko eskubide batzuk, eta giza eskubidea dira, eskubide zibilak, hortiak datozenak, eta zentzu horretan, agian, larun bateko manifestazioan, ideologia politiko desberdina zeukaten pertsonak egon zian, baina hildo horrekin, oinarrezko mezu horrekin bat zeuden, eta hasierako pakartan zeuden artean baita ere. Nik uste horretara joan behar dugula zen, eta ez dezagun ahaztu, oinarrezko bizikidetza bat nahi badugu Euskal Herrian, oinarrezko bizikidetzak eskatzen du denen gutxieneko eskubide horiek bermatuak egon daitezela. Eta nik uste gizartaren gehiengo zabal batek horretarako prestutasuna daukala, eta prestutasuna ez horiek borondatean baizik eta aurrera egiteko eman dadin gutxieneko ezaugarri horiek edo baldintza horiek, nik uste denok gabiltzalako etorkizuna behiratzen, eta nahi dugulako gizarte normalizatu baten eta bizikidetza normalizatu baten bizitzea. Nik presoi buruz edo presoren manifestazioari buruz ondi izan zela eta ondo dagoela eta aldarrikatu behar dagoela. Baina nik kezkatuta nago gizarte honetan batzuk giza eskubidearen defensa bigarren plano jartzen ote duten alde batetik eta horren nire sensibilitateko jendeari begira, lehenago aktiboago zirela, baina beste alde bateko hendek nire zelantza ditut, beste mundu horretan, zuen mundu horretan, ez ote dien, eskubide guztien defensan da biltzela, baina batzuentzako eta bestentzako ez dakiz ez ote dien hain aktibok izaten. Urduan, galdera hori da. Zer egin behar dugun, azkenean, eta nik uste lehengo eguneko manifestazio lagundu dezakela hortan, zer egin dezakela batzuk eta bestek mobilizatzeko. Nik uste hori dela gizartearen balore handie eta horren alde egin behar dugula. Bai, gero egia da mobilizazioak batzuk horrelako ekimenak sortzen dianean pertsonei aukera ematen zaiola mobilizatzeko eta beste batzuk egoten dianean agian gehiago eredu instituzionaletik jota kaleko edonork zailtasun gehiago dauzkala parte hartzeko. Nik uste dut azkenegoko denboretan, hilabetetan ikusten ari geha aurrera pausoak biktimen arteko erlazioak sendotzeko baita, biktime ororen errekonozimendua eta egiten diren ekimenetan parte hartzaena baita, esaten dizut askotan instituzionalak izaten dela, eta orduan parte hartzea ere instituzionala da, baina nik uste gero eta gutxiago, ez dut esango estegonarik, egon badagoelako, ez da, oraindik badago jende kopuru bat sentitzen duela nirea eta bestearena, nirea batzutan presoena eta bestearena, nirea biktima eta bestea, baina nik uste hori gainditzen ari dela. Eta denborarekin are gehiago gaindituko dela, hori bai gaildentzen ari delako. Hau da, egoera normalizatu bat, bizikidetza, eta, haietek markatu zuen bideo horrean baitan, ez da, normalizazio baterako, ez da, lehenik eta behin, gatazkaen ondorioak gainditzea, eta gatazkaen ondorioetan, daude batzuek nireak eta besteenak somatzen dena, hau da, biktima batzuk bai, beste batzuk ez, baina nik uste hor gizartearen gehiengoak ondo nabaritzen duela biktima denak daukatela gutxieneko errespetu berdina, denei dagokiela, parekatu gabe, baina dagokiela kompromiso batzuk izatea beraiekin, eta sufritu dutenak alde batekoak eta bestekoak, edo modu bateko eta bestekoak, denak daukatela sufrimendu hori gainditzeko aukera izan barko luketela, eta guri tokatzen segula hori egitea. Bai, nik aldera hori baneuken, baina, beste bat egingo dut orain. Erabakitzeko eskubideak baldintzatu dituela esan duzu, emaitzak, abenduko 20ko emaitza horiek batez ere.
eta egia horrek uste dut garrantzia handia eduki duela, baina adibidez Podemosek atera dituen botoak atzetiken gero baita ere esaten du erabakitzeko eskubidea bai, baina akordio bat lortzeko eta denon artean estadua barruan herri bakoitzaren eskubideak onartuaz, baina independentziarik gabe. Eta horrek nola ikusten duzu hori esaten dutenak honelako emaitzak atera eta horrek ze ondorio ekarriko dituen? Erabakitzeko eskubideak soilik bakarrik ez egia da, aldaketa planteamendua, Podemos konkretuki izan duen goraldia, Madrid konkretuak endu ezkero, kasualidade Katalunian, Euskal Herrian, Galizian eta Valentzian izan da. Osea, sentimendu abertzalea, nazio sentimendua dagoen tokietan. Beraz, aukera bat, Madriletik eman daiteken aldaketa, balizko aldaketa hori, batzuk gutxiago sentitzen duguna, kopuruen gaitik ez, batzuk eta beste batzuk dakaten borondatea ditu baizik, eta horren baitan, nik uste gizartearen zati batek, eta kontutan izanik nun dagoen kokatuta, konfiantza boto bat eman diola, aldaketa eman daitekelako. Ez da egiten erabakitzeko eskubidean, baizik eta estatuaren beste egitura bat irakurketa berdina inik. Orain dela 30 piku urte egindako egitura horrek ez daukala ebilbiderik, orduan kexatu izan gara askotan hemen ez da guztiontzako kafearen formula hori jarri zutela, gaur egun ez dago kaferik guztiontzat. Eta horrek izan nahi du, atzera pausoa, eta PPek ikusi dugun azken urtetan ikusi dugun bezala, atzera pausoak alde guztietan egin du. Hori, aldaketaren bermea eta PPek ez dezan jarraitu, nik uste hori izan dela balio bat pertsona askok aukera hori bozkatzeko. Bueno, honen bestean 10 eta 4 minutu badauzkagu horren ez da, beraz, bukatu barra. Beti bezala denbora aurri, hitz egiteko asko, baina eskerrik asko nola ez da.